manifestazioa deitzeko arrazoiak asko dira. Bai? Baina egia esan, badago ni ustez elementu importante bat, bai, eta da, euskal preso eta ieslarien nolabait behar duten, bai errekonozimentu, bai bultzada, bai nolabait eskuzabaltasuna beraiekiko, bai bereien errealitatea kanpora ateratzea, bai euskal gizartearen arazo era batera edo bestera bilakatzea, hau da esan nahi duana da, azken garai hontan seguruenik behar merezi eta behar baino nolabait agenda politikoan txertaketa murritzago eduki dute. Horretan, egia esan, Ezker Abertzaleak bere autokritika egin du, eta pentsatzen genuen bazela garaia, bentsat, agendako lehenengo planoan ipintzeko, eta euskal gizarteari gonbite zabal bat egiteko unea bazela, euskal preso eta ieslariak bizi duten egoera horren inguruko, lanketa eta batez giza eskubideen parametroien baitan, aldenik eta jende gehienen implikazioa bilatu ahal izateko, izan be, norabait, euskal presoak eta ieslariak etxeratuko baldin badira, horretarako formula bakarra dagolako gaur egun, eta da euskal gizartearen gehiengo baten implikazio zuzenarekin. Hemen euskal gizartean geure artean adostasunak josi egin marko ditugu, eta adostasun hoiek, eta baita danon, bentsat aldenik gehienon bultzada hori, eta agenda orokor baten baitan kokatuta, horre berak izango duela uste dugu euskal preso eta ieslaria kaleratzeko hori izango dela, berma izango dela. Eta zentzu horretan, hainbat preso hoi, gaur 1.600 inguru preso hoi, manifesto baten baitan geure indarra bildu ditugu, eta dei egiten dugu, igandean izango den manifestazio horretan, aldenik eta jende gehiene parte hartu ahal izateko. Izan be, hemen afera nagusi badago, eta da, gatazka politiko batean gaude, presoak eta islariak gatazka politiko armatu baten ondorio dira, eta bereien ezaugarri politikoa nolabait azpimarratu egin nahi du, gau da, egoeran ezaugarri politikoak azpimarratu nahi ditugu. Eta baita ulertzea, presoak eta islariak etxera nukiko balin baditugu, etxera ekarriko balin baditugu, eta gainera lehenbailen ekarriko balin baditugu, Euskal Herriaren buru jabetzaren perspektibo horretan kokatu beharra dagoela ezin bestean. Bata bestearekin lotuta dagoela uste dugu. Hau da, Euskal Herriak bere buru jabetasuna, bere buru jabetza independentziarako norabide horretan, gizarte aldaketarako norabide horretan, presoak eta islariak ere badira aktibo politiko oso importante dira, bere psiko dira guretzat. Ez horiek herritar moduan, baizik eta baita konfliktoan parte hartze zuzena izan dutelako, era batekoa edo bestekoa, eta bentsat agenda orokorrenen baitan, norabide orokor eta perspektibo orokorrenen baitan, hau da herri honentzat independentzia eta sozialismorako norabide horretan, uste dugu hor ditugun kide guztiak, denak ezinbesteko aktibo politiko direla parte hartu alizateko. Eta gero badaude, pertsonalki, bakoitzak ditugun beste hainbat eta hainbat, bakoitzak berak dituen hainbat eta hainbat kontu. Baina gure ustez oso garrantzitsua da aldenik eta gizarte sektore gehien, aldeik da pertsona gehien biltzea, izan be Madrilen zain egon gabe, handik ez baita etorriko ezaronik, momentuz behintzatez, leper ertainan bez du guztiale izango denik, eta bereiek etxeratzeko bultzada bat eta bakarra momentu entamentzat euskal gizartearen motxilan, euskal gizartearen motivazioan, euskal gizartearen indarrean kokatzean datza. Eta bizkat hori bultzatu nahian, eta norabide hortan urratz batzuk erakiteko intentzioarekin deitu dugu, deitu da igandeko manifestazioa. Ezaztu, igande honetan, 12 lakasila abiatuko da manifestazioa. Den preso guztia etxera ekarri arte.